Kaixo berriro ongi etorri ausartu jakitera. Gaur bukatu nahi dugu oxoazidoen bideo guztiekin. Kurtso honetan ez dugu gehiago jakin behar oxoazidoi buruz, baina bai aipatu nahiko nituzke kasu berezi batzuk. Hau da, guk aipatu ditugun eta ikasi ditugun arauak betetzen dituzte oxoazio guztiek, baina badaudela aukera gehiago, esan dezagun. Eta aipatzeko harren, hori gertatzen zaie boroari, silizioari eta fosforo, artseniko eta antimonioari. Gogoratu dezagun, ze nolako oxidazio zenbakiak dituzten elementu kimiko hauek. Boroa 3, silizioa 2 eta 4, eta fosforo, artseniko eta antimonioa 3 eta 5. Horrek esan nahi du, behin oxoazido bat sortzen denean, aukera ditugu, kasu honetan, osoa, atzizki jarri behar da, osoa, adibidez silizio osoa, edo ikoa, silizikoa. Kasu honetan ere bai, 3 erabiltzen baldin badu, bukatu behar da osoa, hau da azido fosforosoa, adibidez, edo ikoa. Aldiz, boroari gertatzen zaiona da, bakarra, oxidazio zenbaki bakarra duenez, bakarrik ikoa. Iko atzizki eraman beharko luke. Horretaz aparte, guk ikasi dugu truko hau, beti oxido bat sortu edo oxidoa sortu, oxidoa eta oxidoari gehitzen diogu ur molekula bat. Hau kimikoki ez da egian gertatzen dena, hala ere gure oxoazidoaren formula eraikitzeko truko oso erabilgarritzat hartzen dugu. Orduan, oxidoari beti ur molekula bat eta gero dan antolatu hidrogeno zenbat, gero dator esmetala eta bukaeran oxigenoa bere zenbakitxoarekin ere bai. Zer gertatuko litzateke ur molekula bat baino gehiago gehituz gero. Elementu kimiko guzti hauei gertatzen zaie hurrengoa. Posiblea da, oxidoari ur molekula bat gehitzea, izan daiteke ere bai 2 ur molekula gehitzea, eta izan daiteke 3 ur molekula gehitzea. Guzti hauei aspaldi ziren polihidratoak, ur molekula baino gehiago dituztelako. Polihidratoak, hau da, polihidratoak zen, denominazio, aintzineko denominazioa, polihidratoak. Gaur egun ez dira polihidratoak, baizik eta polioxidoak. Eta erabiltzen da, oso iko atzizki aparte, erabiltzen dira hurrengoak. Erabiltzen dira, ur molekula bat baldin bada, jartzen da aurretik meta. Meta, esan nahi du, ur molekula bat. Meta. Polihidratoek
erabiltzen zuten meta aurrizkia. Eta polioxoazidoak gaur egun Iupakek mantentzen du meta aurrizkia. Meta. Bi ur molekula baldin badaude, lehen erabiltzen zen piro aurrizkia. Gaur egun hori aldatu da, Iupakek aldatu dudana eta jarri behar zaie di aurrizkia. Eta 3 baldin baziren, lehen gomendatzen zen orto aurrizkia jartzea, eta gaur egun Iupakek esaten du ez da beharrezkoa aurrizkirik. Egin ditzagun adibide batzuk. Az dezagun boroarekin. Boroa, gogoratu, boroak oxidazio zenbaki bakarra duela, 3, izan ere, oxido bat sortu dezake. Eta hauxe da Be2O3. Gehitzen diogu, imagina ezazu, ur molekula bat. Ur molekula bat. Eta zenolako azidoa dator? Dator H2, B2, O4. Simplifikatuz, HBOB. Eta zelen deitzen da hau. Behitu, ikoa, bai, azido borikoa. Baina, ur molekula batekin meta jarri behar dugu, aurretik orduan izango da azido meta borikoa. Oxido honi, bi ur molekula gehituz gero, gertatzen dena da, edo ateratzen dena da, urrengo oxoazidoa. H4, B2, O3 gehi 2, 5. Eta honi, hau izango da azido, bi ur molekula. Lehen piro, gaur egun di. Di borikoa. Eta 3. aukera, 3 ur molekula agertzen badira, urrengo oxoazidoa agertuko da. H6, B2, eta O3 eta 3, 6. Simplifikatuz, H3, B3. Eta hauxe da azido lehen ortoborikoa. Gaur egun bakarrik borikoa. Aztertu ditzagun orain polioxoazidoak, baina fosforo, artseniko edo antimonioarekin. Gogoratu dezagun bi oxidazio zenbaki dituztela. 3 eta 5. 3 erabiltzen baldin badu, atzizkia osoa izango da. 5 ikoa bukatu behar da. 3 hauek ere polioazidoak sortu ditzakete. Gogoratu, ur molekula batekin aurrizki gehitu beharko zaie, meta, di bi ur molekula baldin badira, eta ezerrez 3 baldin badaude. Hartuko dugu, artsenikoa, AS. Ados, orduan, artsenikoa, 3 erabiltzen baldin badu, oxidazio zenbaki moduan, urrengo artsenikoa AS. Urrengo oxidoa sortuko du. Eta oxido honi, 3 aukera ditugu. Alde batetik, ur molekula bat, bi molekula batekin, edo 3 molekula
rekin. Bale, eta ja jarriko dugu jarraian artsenikoa 5 erabiliz gero urrengo oxidoa sortuko du, eta honi gehitzen diogu oxoazidoa sortzeko ur molekula bat, 2 edo 3 ur molekula. Bale, guzti hauek lehenak izango dira artseniosoa, eta guzti hauek izango dira artsenikoa. Bakarrik gehitu behar diegu meta ur molekula bat baldin bada, meta artseniosoa edo meta artsenikoa, bi molekula baldin badaude, eta 3 baldin badago bakarrik artseniosoa edo artsenikoa. Bale, orduan zelan geratzen dago. Lehena, H2, AS, 2, O4, beraz, H, AS, O2. Hemen, H4, AS, 2, O3 eta 2, 5. Eta hemen, H6, AS2, eta O3 eta 3, O6. Simplifikatuz, H3, AS, O3. Bale, hau izango da azido artseniosoa, baina ur molekula batekin meta artseniosoa. Meta artseniosoa. Urrengoa azido artseniosoa ere bai, baina 2 ur molekulekin di artseniosoa. Eta hause azido artseniosoa bakarrik. Artseniosoa. Lehen hausen orto artseniosoa gaur egun jupakek gomendatzen du ez erabiltzea eta eserrez aurrizke moduan jartzea. Di artseniosoa lehen zen piro artseniosoa. Gaur egun jupakek gomendatzen du di jartzea. Eta meta lehen eta gaur egun mantentzen da. H2, AS, 2, O6, 5 eta 1. Hau simplifikatuz, H, AS, O3. Urrengoa izango da H4, AS2, eta O6, 5, gehi 2, 6. Eta hause da H6, AS2, 5 eta 3, 8. O8. Eta hau simplifikatu dezakegu. H3, AS, O4. Bale, zein da hau? Guzti hauek izaten dira ikoa, hemen artsenikoa erabiltzen ari delako oksidazio zenbaki 5. Orduan guztiak izango dira artsenikoak, baina azido meta artsenikoa hau izango da 2 ur molekula darama azido di artsenikoa, eta azkena azido artsenikoa bakarrik. Artsenikoa. Pues beti bezala sortzen da oxoazidoa. Lehen da bizi zuk sortu behar duzu oxidoa, eta oxido honi ur molekula bat, 2 edo 3. Guztiak izaten dira osoa, eta hemen ikoa. Orduan hau normala. Baina zelan desberdin du? Pues aurrizki bat jarriz. Meta, di edo eserrez. Orduan, artsenio osoa
hiru ur molekula daramala, esan nahi du, diartseniosoa, 2 ur molekula, eta osoa delako lehendabizi edo oxidazio zenbaki txikiena. Meta adierazten du ur molekula bakarra, eta osoa adierazten du oxidazio zenbaki txikiena erabiltzen dela. Hemen berdin, meta adierazten du ur molekula bat, 2 ur molekula, eta ezerrez 3 ur molekula. Ikoa, bere aldetik, adierazten du artsenikoa erabiltzen ari dela oxidazio zenbaki handiena. Fosforoarekin, antimonioarekin eta silizioarekin berdin. Orduan, nik uste dut adibide hauekin nahikoa dela eta ez dugu gehiago idatzi behar. Orduan, espero dut dana argi geratzea, burua erabili eta beti bezala ausartu jakiten. Mila esker.